¡Barkatu, Peio! Zer modu zaude? Kolatu egon nahi segundu bate! Zaiatu behar gara ETS-eko dizka doain lortzen. Inigo, erregalatuko diguzu zure dizka bat. Kaixo Durangoko azokan gaude, gaur da Durangoko azokako hiruaren eguna, eta nola ez Izaskun ere, etorri da azokara. Ongi etorri Izaskunen showera. Bueno, azer egingo dugu Izaskunen showean egingo dugu jendea molestatu pixka bat. Kantu kolorek, peruko korriloa, aurrera doa. Zer moduz, Taioli? Zer moduz azokan? Supergustora. Zeran oñati, people! Ondo. Nuna gontzarete guazeneko ekin? Zentzu daude? Gontzal eta Iraia? Iraia nor da? Ah, pelirrojia. Oi, hori nire laguna da! Dezen diate Iraia, eta nire galtu zein de Iraia. Pelirroja eta bai. Horrela identifikatu zaitut, eh? Malen! Eta Kimet, zer moduz? Oso ondo. Hemen azokan, gustora. Bai, pospozik. Gero, etorri potxeta lotxeko estanera, ea, iara guztia ara eramaten dugun. Vale. Tratu egin du. Hau pasuek, onenak zarete. Aberte, iara hau, norena iara hau. Norena ira... Toti! Kaixo eta agur bat, zer moduz? Ni onde eta zu. Ni, zurekin hobeto. El Maizal. Edarra, el Maizal, Totirena. El Maizal, eta bada, Nur, eta bada, Nur. Brecha. Toti, ondo segi, zara, zora garria. Mi familia esker. Hori da. Haupa, Toti! Hau edo nire kuadriakoa, zelan, ondo. Ederto. Noiz hartuko dugu kafea, Pili? Ba, nire duzu nien, ointxu. Pili da nire superlaguna. Horain txez, nago lanean, Pili! Bueno, zela, zuri, benetako izena? Garbine. Zein da artista? Zuek zarete, ez zaitu zaitu ezagutzen markatu, eh? Barbaroak eta zibilizatuak Euskal Gatazken eskuliburu materialista. A ber, titulua luzea, eh? Burua laburra eta orduan tituluan sartu behar nuen. Ah! Arroxa. Haupa, arroxa. Neri arroxa, nire kolore fap. A ber, zuen abe luzea da, eh? Nago pixka bagalduta hemen, eh? Zenik irakurri asko ez dut irakurtzen, eh? Kaixo, zelan, ondo? Begira nortu dauden hemen! Azizko, bimuzu! Azizko, mua! Zer moduz, Azizko? Hemen, ederki, oso ongi. Oso ongi, ezka Azizko da onena. Osea, estandanetatik onena. Zuta peio reparaz. Ze peio reparaz neri, a ber. Ligatzen da Durangoko azokan. Izan da, eteike. Bai. Baina orain dik putibueti eman behar dugu. Oi! Durangoko azokak ere balio du ligatzeko aizue. Informazio gunean gaude. Ba, behitu, ona dator jendea, eskatzen, behitu, abestia hoen txudo, tralara, eta ahi agutak egun ondagoen. Hau da gurea, hau ondo identifikatu. Egutegiak, zereak, iburuak, eta zorionak. Eta zorionak, hori ere oso garrantzitsua delako, hau paseazka! Ei, neomak! Hau dira Durangoko azokako nire favoritas! A ber, gauzat, nik favore bat nahi dut kantatu pixka bat amen. Tonua, eh? Eneritza eta jarraizan tonua. A ber, galdera. Nork markatzen ditu tonuak taldean. Eneritz! Haupa, Neomak! A ber, norekin, ez. Eneri peio. Gustoko duzu peio reparazta zetak. Bai. Egia esaten duela gero beti, oza, zetak, eta ez eta zergatik, eta beti ka, egiten du asko, ezta? Kaldetuko diogu zergatik egiten duen hori. Bega, guazen peioren gana. Barkatu, peio! Zer moduz zaude? Oso ondo. Zer moduz azoka? Oso ondo, ez gara kexatuko. Ez zarete kexatuko. Hombre. Jurri, galdera bat, zein diozue, ideia kopiatu izar hori eta limoiaren ordez mandarina jarri duzue. Droma da. Txilmafia, zer moduz? Beñat, Txilmafia, asko mozkortuko zara Durangoko azokan? Ez. Inigo, barkatu, segundo bat! Barkatu, kolatu egingo naize, segundo baten, eh? Potxeta, etorri dira, lehen nire lankideak egon dira zurekin. Baina orain nator nina izela famatuagoa. Inigo, zer? Erantzuna, hori izan dizute. Erantzuna beti bai, Inigo, erregalatuko diguzu zure dizka bat? Ordein duta duzu? Ez, erantzuna beti... Bai. Ba, venga, emun dizka bat. Inigo, guk emango dizugu gure liburua, dela dizkoa, ze modernizatu egin gara, eta begira, orain dago hemen QR-a, hemen dago beste guztiak. Eta Inigo, emango digu... Gure urteako ideia hartuko dugu orduan, ez? Bale, kopiatu lasai. Erregistraturik ez dago, ez? Ez dago erregistratu ideia. Bueno, a ber, egia da, kendu diogula ideia pixka bat duplako eri,
baina berdin du. Guretzat, txalo bat, Inigori. Deklarazioak, Inigo, ETS-koa, oso guapoa, eta oso jatorra, baina bereziki oso guapoa. Guazen, Tomas Ezara, Freddy Mercury pixka bat, oso ondo azokan. Horain arte bai, ez dakit, bildurra matea zu pixka. Ibil bedi, hemen txe, Durangoko azokan ere bai, zer moduz neskak. Ari gara mutil guapoen bila, soltero zaude? Ba... A ber, untzakoekin gaude. Untza, berakadoa aurten ez dago espanik.